Kaixo, Jon Iker eta Inaut gara, Galdakaoko Andramari Institutuko ikasleak gara, eta gaur euren artean desberdina diren bi IP-sare nola konektatzen diren erakutsiko dizuegu. Modu asko daude bi sare hauek konektatzeko, baina guk RDSI bitarteko konexioa duten bi router erabiliko ditugu. Bilbon aurkitzen diren PCB bat eta PCB biren, Gasteizen aurkitzen diren PCG bat eta PCG biren artean komunikatu ahal izatea da nahi duguna. Gure kasuan PCB bat eta PCG bat erabiliko ditugu adibide moduan. PCG bat ordenagailuan web orrialde bat dago eta PCB bat ordenagailutik kontsultatu nahi dugu. Beraz, konektatuko ditugun IP sareak LAN Bilbotik eta LAN Gasteizetik izango dira. Bilboko sareak duen IPa 192.168.1.0 izango da. Eta Gasteizko sareakin izango duen IPa 192.168.2.0 izango da. Bi kasutan sare submaskarak 245.245.245.245.0 izango da. Orain, router bakoitza konfiguratu behar dugu. Ordenagailura serie bidez konektatuko ditugu. Routerrarekin batera datorren programak routerra grafikoki konfiguratzeko aukera ematen digu. Router honentzako ConfigMaker programa erabiliko dugu. Ikusi dezakezuenez, erabiliko diren ekipoak eskematikoki adieraziko ditugu. Eta bertan routerra sailkatuz agertzen zaizkigun konfigurazio leihoak jarraituz IPa eta beste parametro batzuk finkatuko ditugu. Ondoren routerrera kopiatuko dugu konfigurazioa. Bilboko routerari RB IP hauek egokitu zaizkio 192.168.1.1 barneko ordenagailuen artekoa. Eta 192.168.3.1 routerraren arteko sarearentzat. Gasteizko routerari RG IP hauek egokitu zaizkio 192.168.2.1 barneko ordenagailuen artekoa. Eta 192.168.3.2 routerren arteko sarearentzat. Ibilbide estatikoa erabiliko dugu bi routerrak konektatzeko. Horretarako, behin routerrak IPa edukita, telnet bitartez konfiguratu ditugu. iOS komandoak erabilita. Bilbotik Gasteizera dautuek egin behar duen bidea zehaztuz. Bilboko routerrarekin hasiko gara. Telnet programan 192.168.1.1 helbidea markatuz. Lehenengo atal honetan ezin izango ditugu beharrezko ezarpenak sartu. Beraz, ezarketa ahalbideratzeko komando jakin batzuk sartu beharko ditugu. Behin konfigurazioa alda dezakegula, sartu behar dugun agindua IP router 192.168.2.0 192.168.0 192.168.2 da. Gasteizko routerraren kasuan agindua beste hau izango da 192.168.1.0 245.245.245.245.0 192.168.2.1 Agindu hauek zertatu ondoren bi routeren arteko komunikazioa ahalbidetuta dago. Behin hori eginda, gelditzen den bakarra bi ordenagailuen arteko proba egitea da. Gasteizko ordenagailuak 192.168.2.5 IPa du. Bilboko ordenagailutik nabigatzailean http://192.168.2.5 idatzita Gasteizko ordenagailuan dagoen web orria ireki beharko litzake. Bilboko ordenagailutik nabigatzean http://192.168.2.5 idatzita Gasteizko ordenagailuan dagoen web orria ireki beharko litzateke. Laburbilduz hauek dira pausu garrantzitsuenak. Routerren kontsola portua ordenagailu baten serie portuan konektatzen dugu. Sareko IPa finkatzen dugu. Bi routerrak konfiguratuko ditugu. Routerrak fisikoki konektatzen ditugu. Aukeratutako IPak sartzen ditugu. Telneten bitartez router estatikoa konfiguratzen ditugu. Bi sareen arteko komunikazioa baieztatzen dugu.